gaur gurekin eutiatik. Gaurko bilkura honetan punto bakarra dago, eta da korporazio berria osatzea, eraketia. Hasi hauetik eskerrak eman dizkizuet, lau urte hauetan gurekin langile handien zinegotzi guztiei, langile guztiei, udal politiketan parte hartu duten herritar guztiei, danon artean aurrera pauso handiak eman ditugulako, bai ingurumenaren alde, bai gardentasunean, gobernu irekian eta parte hartzean, eta baita herritaren ongizatean ere. Herriaren artean eraikitzea izan da gure nahia, politika egiteko modu berri bat landu dugu, eta bide horretan korporazio eta alkate berriak bide lagun izango gaituzue. Mila esker guztiok. Bueno, eskarrik asko da noi. Gara nahi behir ez esan botan. Eta nik bukatzu amorratzen. Baina, iz batzuk tokak ezatxutea eta entzute humoru izan duzutea. Noletan gaude hemen, zer gertu horretan. Nundi dator, gaurko gertaketa. Herrisek, bere ekitalditan partaiatze undinea izeteun gauze baten aukeratu indu, zauden aukeratatik eta babesa eman aukera hozitatik iritu zakona bere interesantzat dan honen. Aukera desberdinetako jendik osatzeu, urrungo lau urti, udalan gora berak emango ditugunak. Honaino iritsi geha, gure taldi izen da, alde ondizekin, konfiantza gexena jaso duna herritarrekin. Bide luzi zendago egiteko, baina bere zailena gaur astean. Eta bide hori, eman bergaitu, lau urte pasautekun, guri emango konfiantza horren jabe ikia lortu berdu. Nola ikia hori? Deusek, fin, garbi, da akordioz aurrea eman da. Beti gogun eukitea, nundi datorren gu gaur hemen otia. Herri baten jabiak, herritarra dira. Dauden bezala hori legik, herrisek bere jabetasun hori esko batzuten utzi du. Eta gudok egon erresponsabilidadea izotzua aurre emateko, la konfidantza horren jabe egiteko. Nola berde hori? Partidismo galbo batea gutxi, da behiraute guri mantzakun inderra herrisek eman diula, herrisentza lan nahi da. Interes partikularrak aldemene gutxi, da orokorrean behiraute. Alkarrekin iztilu gutxizu egitea, alkarrekin geixi utzik da. Dauden talde dano esaten bezala gure herria basko maite deula azalduta. Jendian azkote daun politikon arkin alkarren gizkizaka eta jardu eri bukaute eta indarra gaztaute herrixia aurre atatzen. Hori dira, hartu emana, ondo emaliken posture bakarra. Nola berdo hori? Otxantasunekin eta respeto guziekin. Errespeto gure ingurun dira, baina batiz bat, errespeto persona danak. Desberdin pentsatzebenak, azaldu gure ekarpenak eta proposamenak ez gaudetan horren errespeto baten barrun, defendiure bai respetun barrun. Danak ez du barizo.
alkarrik iso errespeto behar. Biri hori da. Talde hona osatzeu, beste taldik daudenak bere ekarpenak egoitu da, eta ziur gaina portako dela. Tatano bat indekutu mageat, naiz denengora zaietan egon, askotik horrezik ultimateko kapasa izango da. Urrategi, momentua bilu. Hoy parre,